Kaixo, zatikia eragile den problema bat egingo dugu orain, eta honela dio problemak. Aimarrek, Enekok eta Josunek 27 euro balio duen oparia erosi nahi diote lagun bati urtebetetzerako. Eta bakoitzak ordaintzen duna hau da, Aimarrek ordaintzen du 2,5, Enekok 1,3 eta geratzen dana Josunek. Eta eskatzen digutena da zenbat diru jarri duen bakoitzak. Beraz, daukagun informazioa da, opariak balio dula 27 euro, Aimarrek ordaintzen dula 2,5, Enekok ordaintzen du eren bat, eta geratzen dana ez digute esaten zenbat den, baina hori Josunek ordaintzen du. Eta eskatzen digutena da, kalkulatzeko bakoitzak zenbat diru jarri duen. Kalkuluak oso erraxak dira, Aimarren kasuan, kalkulatu behar dugu 27-ren 2,5 zenbat den. Eta hau egiteko, egiten dugu 27 bider 2, zati 5, eta ematen du 10,8. Enekoren kasuan, kalkulatu behar dugu 27-ren eren bat zenbat den. Eta egiten dugu 27 bider 1, zati 3. 9 euro ateratzen da. Eta azkenik, Josuneren zatia ez dakigu, baina beste biak kalkulatu ditugunez, kenketa eginaz, 27ken beste bi hauek nahikoa izango da. Egiten dugu 27ken bi hauen batura, eta ematen du 7,2 euro. Bazegoen beste bide bat Josunek ordaintzen duena kalkulatzeko, eta hain zuzen da bere zatia kalkulatzea. Guk badakigu 3 zatien artean osoa atera behar dula, hau da bat. Beraz, egin genezaken bere zatia kalkulatzeko bat ken 2,5 eta ken bat 3. Emekate egin ondoren, ateratzen da 4,15. Eta hori aplikatzen badiogu 27-ri, izango da 27 bider 4, 15. Eta emaitza da 7,2 balen atera zitzaigun bezala.